Auzolana. Katar bitartekariak iragarri duenez, Gazan menia beste 2 egunez luzatzea adostu dute Israelek eta Hamasek, edo nola ere Israelek ez du adierazpenik egin, oraindik luzatzaren inguruan. Gaur goizean zen bukatzekoa orain arteko su-etena. Hamasek adierazi duenez, baldintza berdinekin eutsiko diote meniari. Baldintza horien arabera, 2 aldeek jarraituko dute gatibuak trukatzen israeldar bakoitzeko 3 palestinar. Israelek eta Gazako miliziek adostutako su-etenaren bueltan bitartekari lanetan ari dira Ameriketako Estatu Batuak, Egipto eta Katar negoziazioetan murgilduta dauden hainbat iturri aipatu. Ekialde hurbileko hainbat hedabidek kaleratu dutenez, beste 4 eguneko menia bat nahi zuen Hamasek, baina Israelek nahiago zuen egunez eguneko etenak adostu. Badirudi, azkenean erdibidean geratu direla. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da, gurean gaur magazinari heltzeko unea. Gaurkoan Palestinako gatazka hizpide izan ere, aipatu moduan beste 2 egunez luzatu dute Gazako menia Israelek eta Hamasek erne. Klima errefuxiatuak edo migratzaile klimatikoak, alaxe esaten zaie klima aldaketak eraginda jatorrizko bizilekuak uztera behartuta dauden pertsonei. Egun munduan 30 milioi erbesteatu klimatiko daudela kalkulatzen da, eta 2050erako 250 milioi izango dira. Latinoamerikan esaterako jada 1,1 milioi dira euren bizilekuak utzi behar izan dituztenak. Bero Satustegi nazioarteko kazetariak ekarri du gaia gurera. Datu bilketa 2021-etik eginda eta jasotako datuen arabera 1,18 milioi pertsona erbesteratuak izan dira klima arrazoiengatik. Brasil da gehien dituena, ia 1,5 milioi lagunek euren bizilekuak utzi behar izan dituzte klima aldaketak eragindako hondamendiengatik. Haitik, Kubak eta Uruguaik jarraitzen diote. Celeste Zedillo, Amerikako Puebla Unibertsitateko irakaslea eta ikerlaria da, eta ohartarazi du gorazko joera duten datuak direla ikerketa honetan jasotakoak. Indize honen helburua da herrialde guztiak maila berean jartzea eta ibilbide orri bat egitea politika publikoak nolabait optimizatzeko. Horrek nazioen arteko arrakalaz eta zaurgarritasunaz ohartzeko balioko duela diote ikertzaileek. Aztertu diren desberdintasun horiek gainera ingurumen krisiari aurre egiteko baliabideetan ere badute